Eguerdion deizuela, indartsua iruditu zaigun irudi batekin ekingo diogu gaurko albistegiari. Nolan zibiko rau, ze nahi daulako Euskal Herriko ospitxalea erun, eta ospitxaletik etxezen berdaren gauza, etxeak gari. Eta, lehen bailen, etxean nahi dugu. Eskubideak etxinateko. Ze olako egoeran da, pertsoni kartzelen izan tortura dutze da. Sagrario Ramos eta Angelita Burgoa dira, Manu Azkarate eta Ibon Iparragirreren amak. Anbulantzia gixara egokitutako furgoneta batean joan dira, Alkalamekoko espetxera, adierazteko ez daudela pres larriki gaixo dituzten semeek okerrera nola egiten duten ikusiz zain geratzeko. Gertaera hori eta azpimarragarriak iruditu zaizkigun beste zenbait ekarri dizkizuegu gaurko titularretara. Bereziki seinalatua den presoaren DPS estatutu egoera kendu diete 7 euskal presori, eta Euskal Ordezkaritza eta Frantziako Justizia Ministerioaren artean sortutako lan espazioaren ondorio, edo lehen keinu bat bezala ulertu dute bake bideako kideek. Izan ere, DPS estatutua da, presoen hurbilketa eta gaixo zein kondena bukaeran diren euskal presoen askatasunarekin batera mahaigaineratu duten gai nagusia. Lehen urrats honen ondoren, beste urrats batzuk etor daitezen abenduaren 9an Parisen egingo duten elkarretaratzearen garrantzia, azpimarratu du ordezkaritzak. Altsasuko auziaren berme falta salatu dute gaur, defentsaren abokatuek Madrilgo liburu denda batean. Auziak ez du epaiketa egunik, baina bai zigor eskariak. Fiskalak 40 urteko espetxe zigorra eskatzen die 6-ri, 62 urtekoa beste bati eta 12 urtekoa besteari. Epaileak ez ditu onartu gainera defentsak aurkeztutako froga gehienak. Gaur da, urte bete 8 gazte atxilotu eta hoietatik 6 espetxeratu zituztenetik, eta protesta gisa gurasoek dei egin dute 8etan herri osoan argiak itzaltzera, eta ordu berean elkarretaratzea egingo dute Iortia plazan. Ostiralero elkartu ohi dira, auzia amai dezatela eta gazteak aska ditzatela eskatzera. Oso urte latza, bortitza, gogorra gauden bezala. Diru atxilotua eta, horren zain, zer gertatu behar den kasu honekin. Galdetu zioten barne ministroari eta berak esan zuen, datuen araberan, 9.500 kasu daudela istiluak, Guardia Zibila, Polizia Nazionalak, Cuerpo de Seguridad estatukoak. Eta hemen kasu hau seinalatu da terrorismo bezala. Eta Iruñako auzitegi nagusian aritu da deklaratzen, iazko Sanferminetan 5 gizonezkok bortxatu zuten emakumea. Ukatu egin baitiote Madrildik deklaratzeko aukera. Edurne Senosiain, Iruña. Iazko Sanferminetan bortxatu zuten emakumezkoak gaur Iruñan deklaratu behar izan du. Madriletik bideokonferentziaz adierazpenak egiteko eskatu zuten fiskaltzak eta akusazioek, baina epaitegiak eskaria baztertu egin du. Izan ere, ez duten Nafarroako foru legearen arabera epaituko baizik eta Espainiako 2004ko legearen arabera. Eta horrek ez ditu sexu erasoak genero indarkeriatzat hartzen. Gainera, honi gehitu beharra zaio biktima lekuko ere izan da behartuta dagoela epaitegian bertan deklaratzera. Hortaz, Lunes Lilas eta Andrea Elkarteek salatu duten moduan, hainbat baliabide ukatu egin zaizkio biktimari. Besteak beste epaiketa azkarrarena eta Madriletik adierazpenak egitearena. Pedro Azpiazu sailburuak gaur ekingo dio 2018ko aurrekontuak oposizioarekin negoziatzeari. Arratsaldean bilduko da PPrekin eta Elkarrekin Podemosekin, eta ostegunean EH Bilduren txanda izango da. Koalizio abertzaleak iragarri duenez, 155 hizpidera aterako dute batzarrean. EH Bilduren esanetan, borondate onarekin eta akordiorako prest joango dira bilerara, baina aurrekariak ikusita zail ikusten dute. Azken 5 urteetako urririk beltzena izan da EAEko enpresa saren bilakaerari dagokionez. Confebaskek argitaratutako datuen arabera, 2016ko urrian baino 516 enpresa gutxiago erregistratu dituzte Araba, Bizkai eta Gipuzkoan, autonomo kopurua 1200 pertsonan jaitsi delarik. Bestalde, Donostian metroaren pasantearen lanak datorren astean hasiko dituztela iragarri dute eta kontrako mobilizazioak areagotu egin dira.
Obraren zuzendariek eta Jaurlaritzako teknikariek azalpen teknikoak emateko azken bilera egingo dute gaur, arratsaldean Antigua auzoan merkataritza ganberan, eta proiektuaren kontrakoek elkarretaratze egingo dute han bertan protesta gisara, 6:40 gutxietan ganberaren atarian. Bestelako protesta ekintzak ere egingo dituzte datozen egunetan, eta mobilizazio nagusia larunbatean egingo dute. Satorralaia bizilagunen mugimenduak manifestazioa deitu baitu Antiguatik alderdi ederrera. Eta Katalunian, abenduaren 21-ko bozketako eszenatokia argitzen hasia da. Saioa baleztena, Bartzelona. Kataluniako alderdi politikoek abenduaren 21-ko bozketarako zerrendak ixten dituzten bitartean, Ortziral honetan eguerdiko ordubietan deklaratzekoak dira Carles Puigdemont eta arekin dauden kontseilariak Belgikako epaiaren aurrean. Bien bitartean gaur goizean prentsaurrekoa egin du, urriaren 1-ko polizia erasoaren ondorioz goma piloten erabilerarekin zauritu zuten gazteak. Prentsaurreko honetan salatu egin du Kataluniako parlamentuak debekatuta dituen goma piloten erabilera hori. Eta prentsaurreko honen atarian Metromaster ikusentzunezko kooperatibak bideo bat egin du gazte honen bizipenak biltzeko eta salaketa hau 4 haizetara zabaldu asmoz. Allà va ser com sense avisar ni res, la policia va començar a carregar amb les porres i allà va començar tot. Bertsolaritza, musika eta proiekzioak uztartzen dituen ikuskizun bat estreinatuko dute Arriaga antzokian. Herrikantak eta lagun artean kantatzeko tradizioa berreskuratzeko helburuarekin. Eta tartean ibiliko dira Andoni Egaña, Ainhoa Garmendia eta Garikoitz Mendizabal. Jone Batizabala berri emaile Bilbotik. Artxipielagoa ikuskizuna aurkeztu dute gaur Bilbon. Musika, bertsolaritza eta proiekzioak uztartuz, herrikantak eta abesteko tradizioa berreskuratzea helburu duen proiektua da. Igande honetan Bilboko Arriaga antzokian izango dira. Nik uste dute guain dela 14 hilabete hola sortu zela Germanen ideia, eta gero lehenengo 6-7 hilabeteak elkar ezagutzen eta ikuskizuna ze izan zitekeen pentsatzen da aldatzen da ibili ginela. Hasieratik zeukan Germanek ideia gazte jendeak bere alabaren edadekoek eta gutxi kantatzen zutela eta polita zatekeela guztio kantuan bukatzea. Horri eutsien diogu. Bukaeran, azken 5-6 abestietan, Xabier Otaolearen arregloak dira, baina oso abesti ezagunenak. Loretxoa, edo Ilargia, edo Euskal Herrian euskarazen tipoko abestiak jundan 40-50 urtekoak. Euskal Herrian abestearen tradizio galtzea zaila izango litzateke. Baina, da modu bat jendeari esatea ere bai, etorri teatrora, baina etzeate bakarrik entzule, zeate parte hartzaileak. Eta nik usten dut, hori egin izan ez bagenu, dena den bakoitza gozela hori xilik bezala, suabe abesten, zeratik abesti hauek die mundu guztiak ezagutzen dituen abestiak dira. Euskara munduan besteen ahotan izango du lelo Azparneko Zinegin Festibalaren 6. edizioak. Ostegunean hasiko da eta igandera arte Euskal Herriko zinema eta dokumentalgintza eskainiko du. Antolatzaileek literatura eta zinema uztartu nahi dituzte aurten eta kari horretara Koldo Izagirre idazle eta zinegilea gonbidatu dute. Kearteko egunak ikusi ahal izango dute bertaratutakoek, filmaren gidoilari Izagirrek berak aurkeztuta eta Antjon Ezeiza zuzendaria omendu egingo dute. Joseba Sarrionandia idazlea ere Azparnen izango da, fisikoki ez bada ere, berari buruzko film bat zabalduko baita bertan. Hemen eta han izenekoa.